Oiartzungo Gerizia pilota elkarteak 52. aldiz jarraian antolatzen duen Euskal Herriko para txapelketa irekia izango da. Hasiera emango diogu otsailaren lehenengo 2. astean, eta bukara, segun eta zenbat jende apuntatzen den, izango da ekainaren hasieran edo 2. astean. Elkarteak antolatzen duen txapelketa bada, eta Euskal Herriko izaera du txapelketak, horrek esan nahi du, bertan parte hartzen duten ia 80 bikote izango dira urtero apuntatzen direnak, eta etortzen direna Bizkaitik, Arabatik, Nafarroatik eta Gipuzkoatik. Eta aldi berean baita ere iparraldeko bikote bat parte hartzen dute. Asmoa hori da, nolabait jai giroan lehiaketa bada, eta hor jarraitzen dugu. Hasiera batean, garai batean hasi zen herri mailan herriko bikote gisa apuntatzen ziren, eta pixkana joan da indarra hartzen eta nolabait ezagutzen. Esan dezakegu, zorionez, igual paretako mas antolatzen den Euskal Herriko txapelketa berezienetako bat, honenetako bat, mailari dagokionez eta parte hartzeari dagokionez. Beraz, alde horretatik urte hauetan irabazi du seriotasuna, irabazi du mailan aldetik gora goazela, eta hori da bidea, hori da albandi bada, txapelketa bat antolatu, jai giroan egin, maila handiko izatea eta ahalik eta jende gehienak parte hartzea. Txapelketa hasi zen Iñaki Santesteban eta delegatuko gisa zirela, herriko maila, gero hartu genuen nolabiteko ardura beste batzuk, eta jarraitzen du Euskal Herriko txapelketa irekia antolatzen, eta nolabit lehen aipatu dudan bezala, 80 bikotekia 3 mailetan antolatuta, mutilen kasuan eta nesketan bat edo bi, segun parte hartzea arabera, aurrera jarraitzea. Izen ematea erakita dago hilaren bukara arte, 30-31 bitartean, eta horre maitea gero egiten dira gizonezko mailan 3 maila izaten da, arloan, lehenengo 2. eta 3. maila hortan, segun eta bakoitzaren norbaiteko gaitasuna edo kategoria, eta gero neskaen artean parte hartze gutxiago izaten da, zoritxarrez, baina hor ere gazteak eta zaharren edo helduen artean baratzen da, segun eta zenbat apuntatzen diren, eta gutxi gara bera 12 bat izaten diren neskak ere, eta astebukoetan jokatzen da, txuriz jantzita, larunbata eta igande goizetan, eta batzuetan larunbata arratsaldetan ere bai.